Eguno! Gaur blogean jarri duguna esango dizuegu. Kaixo, gaur kontatuko dut Atletico Madridek nola irabazi zuen Barçaren aurka. Atletikok Barça aurka jokatu zuen eta irabazi zuen. Ondorioz, Barça eliminatu zen. Bayern Munichekoek Benficaren aurka jokatu zuten eta irabazi ere. Eta Benfica eliminatu zen. Gaur koalaren buruzko zenbait gauza kontatuko dizuet. Koala pelutxe gris potolo baten itxura du. Koala egunean 18 ordu lotan egoten da. Eskalatzaile oso trebea da. Zuhaitzetan urtetan bizitzen egon daiteke. Beraren jaiki bakarra eukaliptoa da. Kilogramo bat eukalipto jaten dute egunean. Horregatik eukalipto usaina daukate. Gaur esango dizuegu hartz polarrei gauza pizka bat. Hartz polarra eduki dezake 3,5 metro gorako luzera eta 600ko pisua. Hartz polarra desagertzeko zorian dago. Oso garatuak ditu zaimena, ikusmena eta entzumena. Horri gehitzen badiogu, elurretan ikusezin dala txuri horrekin. Bat edo bi hartz kume erditzen ditu 25 zentimetroko luzera eta 5 kilogramoko pisua. Reziklatu behar duzu, zeren bestela poloa desagertuko da eta horren bidez hartz polarrak desagertuko dira.